Ekidazu, Lezamako abesbatzak, iratxe izpizuaren zuzendaritzapean, amodiozko abesti eder bat eskaini gure dutzugu. Baina abestu orduko, bere historiatxoa kontatuko dutzuegu, labur-labur. Detaile batzuk zautuko duzu ez, seguru, baina beste batzuk akaso ez. Azteko, kororen izena, beromarik esan deu, Mikel Zarateri eskertu behar dutzuguna, Ekidazu da. Mikelek asmatu eta bere lehenengo novelan agertzen dan berbea da. Lezama bere herria izendatzeko erabileban eta sasoiaretan, Frankoren denboran, esatea be debekatuta egoan Euskadi berbearen letrak leku saldatuta, zentzurari dribilin inteligentea ginez, ba asmatu eban berba barri polita eta eufonikoa. Eta hau xau, ba koruake hartu genduna ez da. Baina guazen abestiegaz, guk lehenengoz Lezaman abestu genduan 2004ko apirilaren 4an. Orduan, Javi Agirren batutapean, Lezamako zorezketan euskara elkarteak antolatu eta Lezamako udala lagundutako, hain zuzen be, bere heriotzaren 25. urteurrenean, Mikeli egin jakon, omenaldi erraldoiaren azken egunean. Edade batekok, jakingo duzuenez, abesti hau Moteades Bilboko taldeak plazaratu eban, 1971an, euren 3. LP-aren azken kantu modura. Abestiaren musikia, Jose Angel Guerrero batundu eban, abestiaren hitzak edo letria, eta hemen dator bere historiatxoaren politena, ba, lau zatitan dago banatuta. Estribilloa, Lope de Vegak, 1618an, idatzitako Los Ramilletes de Madrid obran agertzen dan euskerazko bertsoa da. Zure begia darrok ene lastana katigaturik nabe libre nintzana. Dagoen moduan euskeraz, ez dakigula nondik hartuta eta nori entzunda. Eta bestia badaukaz hiru estrofa eder, honek bai Mikelek idatzita, segiduan entzungo duzu esanak. Baina eta abestiak badauka beste kuriosidade polit bat, nonegaz amaituko dut. Lehen eitotu dugun Mikeli eginiko omenaldiaren testu inguruan, gure Richardek, emoneko pista baten aritik tiraka, Peresbil, Euskal Herriko Partitura Artxiboan aurkitu genduan, abesti honen partiturea, baina kasu honetan, agertzen da, baten batek bost agotzetara moldatuta eta musikatu da, eta 1912an, Tolosako abesbatzen prestigio handiko lehiaketan, koru guztientzako derrigorrezko kantu lez aukeratu izan zana. Gaurkoa ez da lehiaketea, esan beharri bez, baina bai, jakizue, Ekidazukook partitura hori abestuko dugula, apalapalik, eta bihotz bihotzez, zuntza guztiontzat, eta Mikelen omenez, zure begiak.